zaria josten, nolatza eskuartian hartuta kaian nabil zaria josten, tarrata konpondu nahian, kaian nabil zaria saltzen, dotarra buru gainean dudala, kaian nabil zaria saltzen, ezin nahian dituzu, kaian nabil kaiaberan, narratuko ditugu arraian, kaian nabil kaiaberan, narratiba ote dago, Arpoiakin intzuten antziren angua.
Balia! Nork erosiko du balia? Ederra benetan. 1, 2, 3... Inork ez bago osorik nahi, zatitu eta orduan kusketak azalduko dugu. Aizu, bila bederatzeren bat, aspaldi pasa zen. Gaur egun, 2016an daude. Alian bihotzaren taupa sakonak, berpiztu ditu gure borondate onak, ara hiru hitzetan gure sentipenak, barkamena eskerrak eta zorionak. Zure bizibidea giza ogibide, egin genuenetik arriskuan zaude, aurrerantzean zuek babesteko gaude. Gaurko eguna dugu horren adibide, ea bizitzen geran danok elkarraitez, gu bezala besteak ondo bizibidez, itxaso zabalera joan zoazenez. Eman eskerrak danoi horien partez.